Jon Lazkano, Laboral Alkuntza taldeko zuzendaria, emakumezkoetan ere, denboraldi berria helburu berriekin. Zer moduz aurre egiten diozu denboraldiari? Bueno, ba, esango nuke betiko moduan, ez? Ilusio handiekin, etxeko lasterketa dugu, hemen bertan Zaldibarren, eta bueno, nahiz eta karrera motza izan pixkatxo bat guretzako, juvenilekin bai korritzea, horrela tokatu da eta bueno, benetan ilusio eta motivazio handiekin etxean benetan ondo debutatzen hasteko. Ja, demostratu duzen duten maila handiko txornoak dituzue, gidoia eraso adibide argiena da, aurten bide berdinetik jarraitzera, ez? Bai, hori da, ez? Maila handiko txirrindulari ditugu, bereekin lanketa sakonean gabiltza, alegintzen beti ere pauso aurrera egiten eta bueno, lehen urteko demoraldiari beste puntu bat ematen diogun aurten. Eta imaginatzen pixkanaka taldea garatzea dela helburua estafarena eta azterketa garrantzitsuagotan egotearen helburua ere badazu, ez? Bai, ez da, lehenengo zati honetan bakigua maiatzean karga benetan handia daukagula eta bai Euskaldun, Espainiako Kopa eta Uziko lasterketa batzuk uztartuz saiatuko egutegia kompletatzen. Eta gero bigarren zatian bai alegintzen gabiz, ez? Pixkate kanpora begira, zer aukera egon daitezkeen eta pauso hori emateko eta bide horretan benetan murgilduta. Idoia Eraso, beste urte betez martxan, lehenengo lasterketak martxan, zer moduz hasi duzu urtea? Bueno, gaur nahiko gogorra, sopelak oso zaila jarri digu lasterketa eta ikusi da Kler oso indartxu dagoela. Eta alduguna egin dugu eta listo. Dagoeneko munduko denen artean ikusi zaitu Valentzin lehiatzen, beste maila bateko lasterketa zan horrei, ez? Bai, argi dago beste puntu batetan daudela haiek eta gainera iaz baina maila altuago bat zegoen eta asko sufritu genuen bai. Zer espero duzu demoraldi honetatik, bigarren urtea izan da? Bueno, momentuz pixkanaka aurrera joatea eta eaz noraino iritsi algaren. Noraino iritsi nahi duzun? Ez dakit oraindik, ongi pasatzera eta taldea pixkat maila egotzera. Eskarrak asko idoia. Zeri.